Nazkatuta geunden. Nazkatuta inguruan ikusten genuenaz. Ohartu zarete hemen gaudela, herria bizitza emanez, zua barruan. Ohartu ginen, egun gore dela gustoko ez duguna. Eta guztia lurperatzea erabaki genuen. Baita ondo lurperatu ere. Nahi dugun unibertsitatearen haziak ereiten hasi ginen. Sua, itxaropen hasia. Sua, itxaropen hasia. Ereindako hazi hauetatik, herri unibertsitatea loratu zen. Lehen fruituak martxoaren 8an emango ditu. Bidean gaudeia da. Etzazu galdu! Denak apur bat emanez, gutxi batzuk denak emanez dezaten.